Bai, egia da. Mintzagelako arbelera ezin ditugu igo audioak eta bideoak. Ez behintzat PDF-ak, irudiak, testo fitxategiak igotzen ditugun moduan. Gogoratu, konpartitu ditzakegula kanpoko bideoak. Horretarako hemen sakatuko dugu, partekatu kanpoko bideo bat, eta aski dugu URL bat eukitzea. Bai? YouTubeko URL bat, Vimeokoa edo bideoa publikatzeko beste edozein zerbitzukoak balioko digu. Ados? Orduan aski dugu hortxetatzea eta denik ikusiko dugu. Baina eta bideo edo audioa nire karpeta batean baldin badago. Orduan, egin beharko dudana da, edo okera bat da, nire uncloudera igotzea eta bertatik estekatzea. Orduan, lehenik eta behin igoko dugu, nik igo ditu batzuk, eta orduan nahi du lortu, nahi dut bideo partekatu. Orduan, bideo partekatzeko, punteroa jarriko dut izunaren gainean, eskubiko botoiarekin sakatu eta kopiatu loturaren helbidea, joango naiz mintzagelara, sakatuko dut partekatu kanpoko bideo bat, eta hemen itxatsiko dut kopiatu dudan URL-a. Ikusten da? Partekatu bideo berri bat, eta hementxe dago. Hementxe dago oncloudera igo dudan hori. Ados? Gauza bera, egin daiteke audio batekin. Utziko diotago partekatzeari, audio bateri igo dut, eta orduan, igual. Punteroa jarriko du gainean, eskubikoarekin sakatu, kopiatu loturaren helbidea, partekatu kanpoko bideo bat, itxatxi, eta mentxe dago audioa. Bat, bi eta hiru. Lehendik ere badakigu. Bale? Beste aukera bat, eta bideoa edo audio ikasbilen baldin badago. Horren gauza apur bat komplikatzen da. Ikasbilek ez digulako ematen lotura egoki bat. Hala ere truko txiki batekin lortuko dugu ikusi ahal izatea. Nik bideo partekatu nahi dut, ikasbileko bideo. Orduan, gauza bera ingo dut, jarriko dut txagua bideoren gainean, eskubikoarekin sakatu, kopiatu bideoren helbidea, eta itxatxi ingo dut, baina, ikusten duzue, bideo honen URL-a ez da onartzen esango digu. Zergatik? Atzetik ikasbilek txurro hau jartzen digulako, antzeko zerbait jartzen digulako beti. Orduan, bideoaren formatoa agertzen den puntoan hor moztu egin behar dugu, bai? Kasu honetan MP4 bada, bestela normalean MP4 edo AVI edo izango da, orduan hortik aurrerako guztia ezabatu egingo dugu. Bai? Ikusten duzu, orain bukatzen da .mp4. Hoi bai da formatu irakurgarri bat, eta orduan esango du, hau bai. Eta mentxe dago bideoa. Ados! Egin dut berriro, liosoa dirudi, bai? Orduan, hemen kopiatuko dut, hemen txertatuko dut, eta bideoaren formatoaren ondoren dagoen guztia ezabatu ingo dut. Eta jazta, ikasbileko bideo edo audioekin horrela egin dezaket. Espero dut erabilgarria izatea truko hauek.